Leioan bera euria, ametsak nola gogoan, irriño bat egiten, saiatu zara ispilu aurrean. Sartu! Denek ala esan dezaten panbin baduzula iduri. Naje, hortxe, periodikoa irakurten, ez da? Zure bizioak edo mendi, ez da? Periodikoa eta kafesnia. Alaxe da, eguneroko bizio txikixak norperak eukitzen ditu eta neriak horretxak die. Bueno, eta zure, ez dakit, gai sensibliak edo, bi behintzat omendia, adibidez, elkartasuna eta ingurumena, eta ez dakit, zoze ikusiozun gai horrekin lotuta. Ba, betxu, gaurkoan egiz esan bete-betien gai horrekin lotutako atentzioa ditu duztan notizia eta geuri zuzenean eraiten dozkuna elkartasunarekin da bake artizau bakero esatera bena horre iparraldeko talde hori eta gizarte zibila ordezkatzeko hartu da den erantzukizun hori egiz esan benetan mirestekoa da eta adierazi dozkoen elkartasuna benetan posteko notizia izen da. Eta gero beste gaia, gu hemen bazarri izan bizi izan dagoa, gaur egun ja ez ga hemen bizi, baina egisa esan zentzuzko jokabide eukitzia lurrakin ez. Horrek asko arduratzen doztan kontua da. Kapitalismo betik eruaten gaitu, baitean ahalik eta etekin handina etaratzea eta oreka hori espaldi madugu bilatzen gure lur maite hau eta mundu txiki hau, baitean lehartu eraingo dugu ez. Eta orduan aldarri horretatik bai ikusten dutela sekulako sensibilidadia bieko gehiukela hemen bizi garena gaur egun, gure ondoreneko hilagatzeko nolabaitean gu disfrutatu izan dugun natura eta gure inguru guzti hau ez. Horta, euskari bitxibise gure ondoren gure eta korrika behator eta korrika buruz bezaz etorriko da. Hombre, zela ez, ja genian dugu genia. Bai, badator gorkoan. Bergatik be aurten be pasoko da eta beti sortzen dugu gauza berezio ez da, korrika alako ekimen zer bat ez? Bai, korrikak emoten dozkun sensazioa da gehu horren parte garela. Eta nik uste hori oso importantea dela. Hori sentitzia, zerbaiten parte zarela oso garrantzitsua da orduan. Korrikak hori eskaintzen dozku eta zela galdu da. Eta hori txoten berezik korrikakin? Bai, ni aipatuko nuke berez izena Jose Luis Elkorok nolabaitean Elaik 50 urte betetze zituen eta berak testigo hartu zabanean. Oin bi urte? Ointala 2 urte, azkenengo serian. Eta egiza izan, guretako oso betegarriza izan zen. Bera izan zen ointala urte asko erabaki oso sakon bat hartu zabana. Gaur egun ja dana euskera zen dago, baina orduan ginean multzoa, 175 langile eta 155 etzek izela eta dana erdera zete egin nuala eta batetik bestera pasadana da, hemen dago jente multzo honek danak nolabaitean alegin egin dabela. Egiza esan, bera korrikaren testiguarekin korrika ikustia eta nolabaitean gero lantaldia, juntatu zen lantaldia elairen izenean korrika ikia, benetan zehose oso berezisa sortu egin zozkun danoi eta hor daukat oso apresio ondisa aurreko korrikari. Urepeletik Bilbora, abia dadin korrika. Urepeletik Bilbora, abia dadin korrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Korrika moduan, pausorik pauso eta helburua garbi, euskalduntzia, kasu honetan lantegisa. Hala jardun dau Antzolako Elai enpresiak 3 hamarkadaz. Elain lana euskaraz egiteko lehenengo neurriak hartzen 80ko hamarkadan hasi zidan. Eta 1982an jarri behin martxan Euskara plana itzindarixa Euskal Herri osoan, Jaurlaritzaren babesarekin eta Elujarren aholkularitzarekin. 2013an emune behin plana bukatutzat, helburua beteta. Elain euskara da laneko hizkuntzia. Laneko hizkuntza euskara izan da bete zituan 2015an 50 urte, eta urtemuga hoize sala eta ataratako kamisetia soinean parte hartu den lantaldiak aurreko korrikan. Jose Luis Elkoro Ugazaba buru. Euskara da kanporata denok korrikara. Jose Luis, zelako apustu egin zeben Elain, Euskarien alde 80ko hamarkada hartan? Bai, benetan
idea hona auki genuen, eta gero konsekuentiak izan ginen, auki ginen idea eta asmatu ginen proiektuarekin. Bueno, gu beti izan gara euskararen aldekoak, ni bindala 40 urte udaletxean negoenean, auki ginen arazoak, zeratik ikuste ginen, nahi eta ezin genuela euskara bultzatu eta euskara erabili udaletxean. Ezeko idazkarik, eta idazkarik ezaguenean saiatu ginean baten bat ekartzea euskalduna. Azkenean behalden ziguten buruzko herri batetik budrales bat. Eta pentsau, zebat euskara zekienaren. Konpondu nintzen handeino batekin, antzatzu Narbaiza, eta beha prestatu zen isultzeko, egin duzen plenoko atak isultzeko, eta hola, hasi ginen zehozetan. Bueno, hori izan gure espiritua, baina espiritua bakarrik zatik zegoen gauza hondik egiteko. Baina guk espiritu hori enpresaren etorri ginean, hemen gendela, genuen. Eta ni udalitzan egoenean, nirekin zinegotzi bezala zegoen Anarge Narbaiza. Eta Anarge Narbaiza kulturako arduraduna, euskararen bultzatzailea ere bai, eta bizo sintonia handia zekogun. Eta enpresan hori pizkat sintonia hori bultzatu genuen. Eta hortik sortu zen, elai euskalduntzeko asmoa. Zeratik zen behar da gu elaien hau sortu ginen, enpresa sortu ginen, gu gaude lau basarritik inguratuta, gu etorri ginean, hemen kastellanez esan hitz egiten, dana zan euskera, zabengo basarritarrak ez egiten kastellanez ere, eta gu erdeaz hitzetan etorri ginen. Orduan, noski kontraesan bat potoloa zegoen, eta gutako hori ere etxe zigun oso mingarria, ezta? Gure proiektuarekin aurrera eramaten egin duzen lanak. Anajek parte handia hartu zuen, eta gero orduan gerente zen Santiago Zabaleta, hemen dauko beren oroipena hil zen, indala 12 urte edo, hil zen, baina bera gerente zela ere sakon hartu zuen ardura hau, eta benetan esan da, beren partizipazioa oso garrantzitsua izan zen proiektu honetan. Soliz da, bat ematek pentsauleke fabrikia dela azkenean lan iteko eta aldanik eta produktibuena izateko, eta euskerian zera hor sartzen duzuna horrek zera badako, bihar batzuk eskatzen dau, eta baina zuek pentsau zeuden hori apustu hori ala eta be inin bihar zala, nahiz eta izan zera gehigarri bat izan arren inin bihar zala pentsau zeuden. Gure asmoa zen euskera ikastea eta euskera erabiltzea, baina gero hori aurrera eraman da ikusi dut beste etekin oso interesgarriak atera diela, eta kontuatu gaz izugarrizko ilusioa sortu duela kolektiboan artean, euskera jakitea eta erabiltzea oso aberatza izan da jentean dako, oso aberatza. Zatik eren jakinduria, erak hizkuntza bat jakitzea, eta hizkuntza hori jakiteko lan egitea, eta horre sortu giro bat, ilusiogarria, eta hori ilusioi eduki du beren eragina konportamentu orokorrean, eta ez enpresa bat ere, baizik eta kalean ere, eta familian, eta horren sortu dau giro berri bat. Bide guztiak ez dira errezak, oinez goaz baina, txikiak ere baditu oinak, handienak aina. Euskara netako da Euskal Herrian oinarria eta giltzarria. Independentzia baino importanteagoa. Baina, jakin, euskara posible izango da Euskal Herrian, Euskadi independentzia denean. Ikastolak, korrika, AEK, ABE, horre momentu guztio sortizien antzinan, eta jarratzen dut eta zikusi handia eduki dute euskararen bultzadan, euskararen progresuan. Baina, orokorrean, euskalduntzea, Euskal Herriko euskalduntzea oso mote junda. Nik uste dut,
asko aurreago joan behar zela. Adibide bat izango dut, Osakidetzako sanitatekoak, oindala 40 urte, hori erabaki bat, olako bat hartu bat zuen, pentsatzen dut Euskal Herriko euskalduntzea beste maila baten nengo zela gaurnean. Aitatuzu korrika, Bai, Soliz. Eta badakit, oindala 2 urte korrika egin zen zuk, testigu eroan zeren, bai. berezi izan zentzuetako? Oso, Oso. guk orduan betetzen ginen, 50 urte elai sortu zanetik eta guk egin nuen Euskara nolde egindako lanarekin eta hori lotzea, hori izugarrizko aberatasuna eta emozionante izan zenetako. Da, hori zuk beste esparru batzutan egiten duzu aldarrixa apurat batasunana eta elkartziana eta korrikak hori apurat zeiten dago, ezta, irudikatzen dago, ezta? Jende desberdina, euskerian bueltan eta ez, hori badako. Erdia lotu, erdiak jakinarazi, erdiei, euskera oso aberasgarria dela, altxorra dela eta bultzatu dira dugula eta jentia batzuek ondiok esnatu badi gabe eta jentia esnatu, izatea eta da eta esnatu eta ilusioa sortu, ezta? Aurtengo diseinuan beko horrekin gozu? Bai, ondo banago bai, eta momentuz jordik egiteko gola nago. Bueno, guan egongo ikusteko eta garragaiteko, Bale, oso ondo. Oin, ondo bezain mazatzue, jaurreka barrura joango gara. Bai? Pasen barrura. Bale. Txikiak ere baditu oinak, handienak gainak, bide guztiak ez dira errezak, oinezko baina, txikiak ere baditu oinak, handienak gainak, bide guztiak ez dira errezak, oinezko baina, txikiak ere baditu oinak, handienak gainak. Bueno, Naje, Euskara Plana elain. Apurat ze testuingurutan sortu zen ekimen hau dana eta... Bueno, ekimen hau sortu zen, alde batetik egon zalako konfluentzia bat nik uste dut faktore askorena. Alde batetik langileen gogoa eta enpresaren gogoa bat egin zeben. Beste aldetik hori finantziatzeko nolabaitean gure nahiari erantzuteko Jaurlaritza bazeukan plan bat eta hor finantziazio bat sortu zen. Eta beste aldetik zegoan Eluiar nolabaitean hori gauzatzeko aholkulari, kanpoko aholkulari bat bezalaxe. Orduan, faktore horrek danak egin bere garaian, garai harretan onjo ez erretzaban modu horretan, erruberak ipintzea hemengo planari. Lehenengo urtearek oso determinantiak izan ziren, ez jenteakin berba asko egin zen. Da, 4 urte horretan sortu zen azan ja, nolabaitean jenteak mailaz iso egin zaban, horrek nolabaitean konfiantza eta autonomia piti matemote zaban euskera erabiltzeko orduan, ordura arte, sekula, eitekiak hasi ziren egiten, orduan, horrek danak nolabaitean alimentau intzan, ero elikatu intzaban, post-kolektiboa. Eta hortik aurrera nolabaitean izan zen jentean dako motivazio iturri bat. Kudeak eta sistema guk ezautze ginoana zen kalidadearena. Orduan egin ginoana zen, zaitik ez dugu euskera nolabaitean kalidadea erabiltzen dugu moduan erabiltzen. Eta orduan, holako simil baten ginoan. Eta ja, azken fazia da, nolabaitean kudeatze horretan esaten dugunean, kontxo, daukagu kalidadea, daukagu prebentzioa, daukagu ingurumena, daukagu kudeaketa bat baino gehiago. Sistema asko, zaitik ez dugu danak bat egiten eta hizkuntzare hor sartu. Ordan hori, salto hori emoten da azkenian. Eta ordan, ja 2006an azten da, 2006 aztean azten da, kudeaketa integratu hori osatzen. Ordan alderdi horretatik, gu pieza bat eiteko betik esaten dugu, inbiar dugula piezia ondo, neurritan ondo egon biediela, bieda materialekin inbiedala, inbiedala segurtasun zapatekin, egon biedala antieguekin bieda benak, eta horrezaz aparte nolabaitean ezin dabela inok ezer bota lurrera bota biarrez banean. Eta nolabaitean ingurumena bezein inbiedala. Eta guzti horretaz aparte, guk pieza hori erabiltzen dugun ahozko hizkuntza izango dela euskera, eta erabiltzen dugun idatzizko hizkuntza ere euskera izango dela. Orduan, dana daukagu sistema horretan integratuta. Eta bakoitzak bere lanian dauka bere zeregin moduan. Eta zu Txinako delegazioan edo lanian, bertako persona bat,
Bai. Euskaraz ikasi dauena? Bai, handau One Week, oso maila politia dauka, baina gaitzagoa da, berak hemen hartzen daren maila gero eustia. Hau da, zinan, ez dauka eguneroko kontaktua. Orduan, hemen daukagu kriston suertia eta hortaz konturatu beheko ginak erosin persona ikastela doianean lanian daukala kriston suertia nolabaitan hori benetan praktikatzeko eta bere maila altzatzeko. Kaixo, hui naiz, Txinakoa naiz eta Shanghai bizi naiz. Txinako elaien lan egiten dut. Duela 4 urte eta erdi, elaien lan egiten hasi nintzen. Eta urte bete geroagoa, euskera ikasten hasi nintzen. Zergatik, euskera antolako elairaren hizkuntza ofiziala da eta komunikazio hobea nahi dudalako langideekin. Astero klase bat dut irakaslearekin Skype bidez. Nire irakaslea Jon da, oso pertsona jatorra eta oso irakaslea profesionala da. Gainera, Lazkaoko maizpide izan naiz. Han asko ikasi nuen eta oso ondo pasatu nintzen. Nazionarentzat hizkuntza bere arima da. Elairarentzat eta euskaluentzat euskara mantentzea oso garrantzitsua da. Hori ikusten dut, ulertzen dut eta eskertzen dut. Horrez gain, euskara oso hizkuntza polita iruditzen zait. Pero espero dut euskara ikasten segiten eta euskadiko kultura gehiago ezagutzen. Eskerrik asko, aio! Bagoaz Euskal Herritik mundura, eskua emanaz elkarri. Bueno, eta ja labur bildu zan, ze emaitza emun dago ibilbide honek danak, kuantitatiboa eta kualitatiboa, nola da? Kuantitatiboa, esango notzuke, 100 lagun euskararen jabe egin diela. Batzuk ikasi dabelako 40 eta beste batzuk alfabetatu dielako. Kualitatiboa? Kualitatiboa eta askoz importantiagoa, nahi eta oso maila handixa ez izan, lehen lana gazteleraz egin nuela eta gaur lana euskaraz. Eta hori bertako langilei esker, Hori adibidez bertako. zehaz bat esaltu behar dugu. Bai, goazen ba. Marijo, azaldi dazu zure kasua, pixka bat nundarra zaren eta noiz iritsi zinan elaira eta nola izan zen pixka euskara ikaste hori eta... Bueno, ni oin dela 30 bat urte, etorri nintzen lehenengo aldiz. Baliablizkoa naiz. Antzolan nengoenez, hori, ezagutzen eban elai, enpresa moduan, izan zidaten aberni nahi nebean, eta bueno, hasi nintzen lanian, oin dela elain 20 bat urte edo. Zuk beste motivazio batzu zeukan baita euskara ikasteko, batzenean etxian eta zera, baina lana daukizunez, ulertzen zen enpresak pixka bat bultzatzea hori lana euskaraz egitea eta euskara izan segia laneko hizkuntza eta hori langileek ulertzen ebein edo esan ulertzen, bueno, azkenean hona zatoz eta pieza batzuk egitera edo zer batzuk egitera eta zertan ikasi behar zen euskara, ez? Bai, niretzat da modu bat hemen bizitzeko eta integratzeko. Junitzen ba naiz, leku batera eta han beste hizkuntza bat baldin baukate, ni benetan nahi badut ulertu, bizi, komunikau, hori asumi dut honekan izan behar zala holan. Niretzat esan inposaketa bat edo ez, esan modu natural batian, logikona. Anaje, Marijo, ez da hemengo langile asko jauen ahalegin horren adibidez, da? Bai, bere lanpostuak eskatzen zotzen maila idatzizkoa bastante jasua zen, eta ordan Marijok laguntza talde bat eukizaban hortarako, eta 2-3 lagun nolabaitean berak ite zituen idatzizak zuzendu, ero nolabaitean hobetu egiten zeben, eta bide horretatik Marijok maila lortu zaban handitzea, eta benetan pozgarrixa da, beraz zelako naturaltasunak inatu da ben hori, nola onartu da ben besteok lagundu alizatea eta bere buruan nolabaitean zela joan dan puxkanaka jasotzen baita ere hizkuntza idatzian, ez bakarrik ahoskoan. Ordan ni benetan, Marijonen adibidea da esponente bat, baina bere moduan beste hainbatek
egin dau baita ere berbaiteko alegin hori eta baita ere idazteko alegin hori. Nik hori azpimarratuko nuke, osea, jentiak ipini dotzan ilusioa guzti hori eskuratzeko eta gero erak nolabaitean hori transmititzeko. Langileak hor dauz, enpresa moan elaikin joen lana euskaraz lan egiteko, gero atzetik Euskal Herriko beste hainbat enpresa etorri dira, aparte zuek sarixak, rekonozimentuak izan dituzue, bai Euskarari laguna, zuk zerorrego bai, eta bai Euskarari lana eta zerbitzu euskaraz, eta bikain ziurtagiria, eta abar. Baina uste dut zuretzako postasunik handixenetakoa dela, honek ez bakarrik enpresan, baizik eta antzulan, herrixan eukioen eragin. Gu hemen gure txikitasunetik benetan pozik gare, herrixan hasi baginan hori, balaro eta margarren amarkadan gero ondoren, nolabaitean herrixak dauzkan beste bi enpresape horretan postura sendoak hartu dituela, aurrera diaztela, maila oso nadala eta nolabaitean herrixak berak, nolabaitean zela jaso daben maila hori. Ordan guretako importantiena ez da, betik esan dugu, ez da enpresa batek berak lortzia euskaraz lan aitea hemen, honek aurrera jarraitu behar da, nolabaitean enpresa guztietan lortu behar dugu hori. Ordan guk hori herrixan bai jasotzen dugula, eta horren testigantza badaukagula, ez da. Ordan horre postu egiten gaitu. Hitzez hitz dena eraitsi, aditzak berrerabil, egin senak agintzen dizun hori, ekiten duenak dauka bakarrik, saiatzea sari. Epa! Epa, kaixo, Bueno. aldeon. Hemen Goizperreko, Errekako eta Antzolako udaleko ordezkaritza alkatea. Izan be, esan dugu ez da, elain bakarrik ez, herrixan eukiola eragina lana euskaraz egiten hasi eta lortze horrek, baina ez bakarrik elaik, baizik eta hori egin jo egiten dabiz baita Goizperren eta Errekan ez da, eta Aitor zuekin hasiko naiz. Noiztik, zelatan, euskara bultzatzeko lan horretan Goizperren? Goizperren euskara plana 1989an hasi zen. Gehien bat inguruan elai eta olakuak hasi zialako. Eta hor korronte handi bat sortu zalako beste enpresa batzutan bai. Eta hortxe pentsau ginoan hastia, eta gero hor bi gauza oso garrantzitsu egon zituen. Egon zian, bazan zuzendaritzak proposau zebala, eta gero kolektibo osuak, langile kolektibo osuak onartu egin dira. Eta orduan hori izan klabia eta hortik aurrera euskara plana martxan jarri zen. Errekan hasi ginen euskara planakin 1989an. Lehenengo urteak izan zian, pixkate voluntarixuak. Esan nahike, arlo ofizialian lan inbiarrian gehiago izan arlo voluntarioan, ez? Da jendian borondatiagatik. Gero, egon zian urte batzuk, 2009 arteero hasi ginena lanian arlo ofizialean. Eta egon zan hor mugarrixa egon zan 2013an, hor hizkuntza politika bat definidu zen eta asanbladan onartu zen. Eta hizkuntza politika hortan definitzen ginoan, Errekako lan hizkuntza nagusia euskara izatea. Eta hori izan zen mugarrixa beste indar bat emoteko euskara planari. Eta kudeaketa orokorrean sartzeko. Aurtendik aurrera erola hor txegabitz, lanian normalizatzen duen euskeria jutia. Lehen gu kudeatzen ginoan moduan, oin lanian normal junden euskeria. Kudea biharrek ezotia eta euskeria Goizperren normal jutia. Beste gauza doi jatzen moduan. Azkenean, jendia gaztiak formatzen dira euskeraz, unibertsitate arte, dana formazio guztia euskeraz jasotzen dabe, eta gero lan mundura sartu eta gazteleraz hastia, hori pena bada, eta guk jarraipen hori emoten dutzau, azkenean gaztiak eta datozen generazio berrixak euskeraz bizi ahal izateko arlo guztietan. Bai kalian eta baita lanean ere. Nik uste kontuan hartzeko dela, egunak 24 ordu dauzkala,
8 ordu pasatzaitu lotan, estandarrian behintzat, beste 8 ordu geure gauzetan, eta lanian, edo lantokizan, beste hainbeste, ezta. Eta, karo, honek hasi zianeko, elaixen da hasi zianeko, lan mundu hori zan guztiz erdalduna, eta, bueno, poliki-poliki euskara plana diala eta erabilera planak eta zea diala, honen lortu dabe, euskara bera, arrotza esan mundu batean sartzia. Batetik hori, ezta, Antzolak egin lan hori, elaik, kasu honetan lehenengo aitzindari moduan, eta gero nik uste izan diela baitxe erreferentzia bat, beste enpresa bat zuntzak, ezta. Bai izan zen lehenengoa, gero sartu zian KAF da JMA eta halako batzuk, atzera etorri zian kooperatiben movimentuko batzuk, beste aholkularitza batzuk sartu zian hor, apur bat lan mundu euskalduntzeko behar hori nik uste jabetzeko balio izan zela, ezta. Ze importantia den, eguneko eren bat okupatzen daben eginkizun hortan, nolabait euskeria be egon bidala, eta egon bidala modu natural batean, eta lan tresna beste geixo bezala, ezta. Lan tresna nagusitza. Beti etortze jat, gora persona batzuk, hemen jaixotakoak, nire adin ingurukoak, 30 urtez erdaldun bizi zen dira, eta bat-batien sartzen dialako historia batean, handik urte batzuta, euskaldun bilakatu dira. Euskaldun bilakatu dira eurak, euren ingorua gurasuekin da, jakina, erdea zingo dabe, baina seme alabekin euskara zingo dabe, kuadrilla puiskara laguntzen baja, eta nik uste otore euskaldunok, euskaradun garenok, badaukagula erantzunkizun bat, kuadrilla puiskara laguntzen baja, horbe euskaraz jardungo dau. Bueno, izango da, euskararen normalizazio hortan, beste arriba geixo, ezta. Datu ez da oin emotena apur bat jeitsi indala, igezin minutzen azkeneko neurketen arabea puxat euskararen erabila Antzolan jeitsi inda. 70%koa da, artian be. 10-7, egunean normaltasunez bere bizitzeko hizkuntza eta gauza guztietako erabiltzen dena euskeria da. Horrek esan nahi dau, ondio osasuntxu da, eta Antzola segitzen da izaten arnazkune bat. Oin nik uste kontu zibili beharra dukula, herri txikixa da, eta edozein influenzia txiki, kanpotik datorrena edo bertan sortzenan edozein ohitura txiki, kalte handixen lik, ezta. Naje, lanak eta euskariak Antzolan jarraketako urte askoan, ezta? Hala bieko dau, lana batez be, eta euskaria lanakin batea lehen peinardo gezen dabe moduan, porque bata falta danean bestia be, seguruti faltako da, orduan, lehen boi utzin biko jotzau. Hori da. Irukote, eskerrik asko, eta beste bate arte. Venga, gero arte! Euskariana, elain zuena, lasterketa bat izan da, izaten dabil, ezta, poliki-poliki baina eten barik. Bai, eten barik. Ja lasterketea gure amaierara jauzan 2013-ra, baina, erosemutan eutzin biejako. Eta, jarraituko dugu, puxkanaka aurrera egiten noen jo, eta eusten, batez be, dagoen egoerari atzeraka ez deixela. Hori puxka zen jubie da onjo gizarteak erderaz etxeko joera ondisa daukalako. Eta lasterketa aikatuta, korrika hor dugu, eta, azkenean zer? Itxeko asmotan edo? Hombre, hoxe, baina urten bergaran etxoa ingo, ingot Naparruan. Sin falta, Sin falta, hori ez da bi aldiz esan diarri, baina gabeko lauretan ero pasatzen da, osea, hortzen un batxi zengo da. Argi gutxikin badabe, bideotxo da bialduko estazu. Bai, haintzen dotzu daiet. Venga, gero arte.